Ikusten zaitu danez hor, enuen inoiz ikusi izan, Maialen horren pentsakor. Ezker goialde hortan ez daki, ze gauza pentsatzen ditun, bere mundua sakona dela, guzia gara jakitun. Eskubi goialdeko horretan, bururatu zait segitun. Gestu horrekin ez aldu ematen, ari dala arma diokun. Eta azpiko bibisaietan, zein barnegoi zein serio, eskubialdean goruntz begira, pentsatuko du dedio. Txapela zeinen goian zegoen, txapelak zenbat balio. Ta hemen berriz txapelari oso, neurriz begiratzen dio. Azkenekoa pentsatu gabe, baina azen notizia, transmisioa kate luze bat, iraunkorra da bizia. Hemen aruntza begira dago, begira da berezia, esan nahiko du orain aztertu ezak.